12:30. 12:30. 12. Hamburguesa. Ensalada. Yo, pizza. Ponerse de acuerdo nunca fue tan fácil. Nuevos menús individuales de Telepizza. Lo que quieras, donde tú quieras. Ba, taldea, ba, bigarren itzulia honetan, ba, oso ondo hasi da. Euroko partidoan, ba, azken minutuan berdin duzi guten, eta azken partidoan, ba, kanpoan, garaipen aurretu genuen, eta, ba, gogo handikin gaude larun bateko partidua iristeko. Ba, guretzat oso pilota da, taldea hor goian ikustea. Iaz, ba, gaizki pasatu genuen demoraldiaren, ba, parte handi batean, eta, ba, orain, ba, ondo gaude, eta hori guretzat, ba, konfiantza asko ematen digu, eta gure jokoa, ba, erakusteko, ba, ba, ona da. Ba, gu filial bat izan da, ba, gure helburu garrantzitsuena, ba, eguneroko lanean, ba, gogorre egitea eta jokalari hobeak izatea. Eta horregatik, ba, sailkapenean goian egotea, ba, konfiantza gehiago ematen digu eta eguneroko lan horretarako, ba, indar gehiago ematen digu. Zer esango dizut, ez, Kastilla etorriko da eta, bueno, bigarrena doaz eta bakigu, ba, jokalari oso onak dituzte, oso trebeak, baina gu badakigu guk ere onak garela eta gu partidua lantzen badugu aukerak izango ditugu eta hiru puntuak lortzera joango gara.